Ikasturtea bukatzearekin, hurrengo ikasturtea prestatzen hasten dira ikasleak, familiak eta ikastetxeak. Lan horretan dabiltza Bailarako Lanbide Heziketako, Bergarako Miguel Altuna, Aretxabaletako Lanbide Eskola eta Oñatiko Zuazola Larraña ikastetxe publikoak. Bailarako beharrei erantzungo dien eta lan mundura edo beste ikasketa batzuetarako bideratuko duen eskaintza zabal bat prestatzen. 16 urtetik gorako gazte eta helduentzako kalitatezko eta doako eskaintza euskalduna. Guztira, 17 ziklo desberdin ikasteko aukera, 8 familia profesionaletan banaturik. Bakoitzaren beharretara egokitutako formazioa, presentziala, enpresa eta ikastetxea partekatzen duena, duala alegia, eskaintza partziala, zikloak moduluka egiteko aukera ematen duena, praktikak zure etxetik gertu edo atzerrian egiteko aukera Erasmus Plus bidez eta beste hainbat aukera. Datorren ikasturterako lanbide heziketa aukeratzen baduzu, egoera berezi honetara egokitutako aurrematrikula egin dezakezu ekainaren 1-tik 19, biak barne eta ziurtatu etorkizuna.